Gaur egun, Laudion biztanleriaren ia 50% euskalduna bada, neurri handi batean Laudio ikastolako sortzaileengatik da, eta gerora beste hainbat ikastetxek eta eragilek egindako lan handiagaitik. Euskara Laudion hizkuntza bizia izan dadin, beharrezko ezagutza eta errestasuna eskuratzea eta mantentzea ezinbestekoa da. Horretarako, euskara erabili behar da. Izan gaitezen eredu. Har dezagun konpromisoa. Laudio ikastolako esparruan, gurasook hobeto edo txarrago, egin diezaiogun elkarri euskaraz. Gure gurasoei eta gure seme-alabei zor diegu. Eurek gu eredutzat argaitzaten. Bihur dezagun ikastola euskararen arnasgune. Orain arte uste izan dugu eskolan ereduan gure aurrak matrikulatuta euskara ikasi eta euskaldunduko direla. Baina ikusi dugu hori ez dela horrela, eskolak bakarrik ezin duela lan hori egin, ezta? Eta askotan ez gara konturatzen ze garrantzitsua den gurasok daukagun papera, gurasok eredu garela, eta gure umeentzako gurasoen mundua, helduen mundua oso garrantzitsua dela. Agian beraien bizitzan parte honetan gauzari garrantzitsuenetako bat. Horregatik oso garrantzitsua da gure artean euskaraz egitea. Umeek ikusi dezaten gauza garrantzitsuetaz euskaraz dihardugula. Eta ez bakarrik eskola giroan edo familia nukleoan beraiekin euskaraz egiten dugunean, baizik eta eskolatik kanpora beraien aisialdian ere garrantzitsua da hori ikus dezaten, ezta? Si entre todos y todas conseguimos crear un ambiente euskaldun en el espacio que compartimos en Ikastola, las personas que no hablamos euskera, pero poco a poco vamos aprendiendo frases y palabras, las iremos utilizando en el día al día. Laudion euskararen erabilera ez da 5%tik hasi, ezagutza 50%koa denean. Ikastolan ere, gurasoak gero eta euskaldunagoak izan arren, erabilera ez da espero beste hasi. La idea un poquito es de cuando están en el patio y hay un círculo de gente hablando en euskera, os invitamos a que nos acojáis a la conversación con frases fáciles y así poco a poco o nos soltamos contestando con poliqui poliqui o en algún momento decimos hasta aquí, no te sigo y ahí ya sí cambiáis a herderas. Vamos a intentar entre todos de manera educada y en adelante integrarnos con el idioma dentro y en el entorno de la ikastola. Baniri, poliki poliki, euskaraz hitz egin. Euskararen alde atxikimendua oso garrantzitsua da. Ikastolako guraso guztion dugu euskararen aldez jarrera. Denon ardua da, euskaraz ondo dakizuena eta kostatzen zaigunona. Euskarak arnasguneak behar ditu, sendatu eta bizirauteko. Laudion ikastola arnasgunea proposa da.